Bai, Unai, bigarren galdera. Zagardoa betidanik erabili izan dute ez, euskal arrantzaleak, eskurbutoa ekiditeko, vitamina C gatikan. Gero, adibidez ere bai, lehen dela bi mende, mende terri izango nuke, Donostian oso ezaguna ziren ez, alde zarrean zaharrotegiak, taberna zaharrotegiak. Baina gaur egun ez dago ezagit ez, zagardoa eta zagardo gintza zaharrotegietara mugatuta. Ez da, zuen erreserba, ez? Indioen erreserba moduko bat ez dizu utzi bakarrikan hori, hortikan ematen du prezioa bizitzen dizutela hortikan ateatzeko, ez? Edo tabernetara joateko, edo, ez dakit, nola ikusten duzu? Bueno, bai, guk uste dugu, horretik lehen esan dut, gure kulturaren parte sagardoa dela batipat, eta gure sagarrak, eta uste dugu pauso bat eman behar dela hortan nahi geha. Sagardoa edari bat da, kalia handiko edari natural bat, eta historia luze bat daukana, baina etorkizun oparo bat daukana, dan produktuagatik, eta gure pausoa horre behar du, sagardotetik kanpora ere ateratzea, horregatik botellako sagardoa, edo bestelako enbasetan gaur egun ateratzen da, balorean jartzea gure lana, eta uste dugu gaina pausoak ondo ematen nahi gela, baina hor luzeako ibilbide bat da, eta denon artean egin beharrekoa. Eta estrategia hortan, merkatu desberdinak dauzkagu guk izendatuta, baina lehenengo merkatu Euskal Herri osoa da. Guk nahi dugu Euskal Herri guztin berriz ere daukagun produzioa, eta inkluso gehiago egiteko aukera badago ondo saltzea, eta jendeak ondo ezagutzea, balorean jartzea, hortarako lehen gaia behar dugu, bertako sagarra behar dugu, hortan nahi geha. Eta, pausoa poli-poliki emanaz, uste dugu merkatu garrantzitsua daukagula hemen, eta noski, behin bertako merkatu hau ondo landuta, kanpoa joateko aukerak ere baditugu. Baita jende gazteri erakusteko, nik askotan alegintzen itxok zemean lebai bazardu ematen, ez? Zadian, beste ohitura batzuk hartuta dauzkate, ez? Atatzen direnean, ez? Bai, egia da, alare, sagardo badauka gauza bat, eta kontuatzen gara sagardo konsumoa dagoen toki hortan, Donosti aldean asko, eta bestelako leku batzutan, bai, jende gazteak errez edaten duen produktu badala. Ze produktu fresko bada, alkohol, graduazio bajua du, gaur egungo tendentzitara, eta produktu natural bada, orduan gaur egungo tendentzitara oso ondo egokitzen den produktu bada, eta badaukagu abantaila txiki bat da, mundu mailan momentu honetan sagardoa bea revoluzio batean sartua dago, eta gora dijoa sagardo konsumoa mundu mailan, eta uste dut olatu harrapatu behar dugula, ezta? Eta hor jende gazteari, noski erakutsi behar dugu, baina hortarako pixka bat egokitu behar dugu, edo formatotan, edo konsumo modutan, eta, hori da gure erronka. Eskerrik asko, Unai. Eskerrik asko zuei.